Txirritazaleak, egun on. Gaur ibiliko gira Iruregiko mahastien gaindi. Deskubrituko dugu zer-nolako lanak egiten diren urtean zehar. Sotoan kooperatiban egongo gira eta baita ere independenteekin hobe konprenitzeko zer den sormarka. Lur eremu hori 270 hektaretakoa da, baina ez pentsa sormarka tipina denik. Baigorriko plazan gira, zeren eta Iruregi Arnoaren sindikata hemen kokatua baita. Plazer dut beraz zurekin izaitea, han sindikataren teknikaria zaitugu eta nahi nuke zurekin aipatu zer diren jatorriak arnoarena hemen Baigorri aldean. Orreagako fraileak etorri dira 11. Mendean. Eta horren ondotik, fraileak mahastia landu dute Baigorri aldean, baita ere Iruregi aldean ere. Eta zen gehienak zen ibilaldiak egiten duten jendeentzat. Eta gero 1649 hor urtean, hemengo laborariek berriz hartu dituzte mahasti horiek. Eta haiengan hartu dute mahastia, baita ere arnoa, data horretan zen gehiago etxeko arnoa, ez zen saltzekorik edo ez. Hor izigarri eremu handia baginuen mahastiarentzat, izan ziren 1000 hektara. Maleroski gero izan dugu filoxera krisia, alors hemen eta beste mahasti guzietan bezala, Frantzian, Espainian, non, fen, denetan izan da. Baziren 10 laborari, biziki motibatuak zirezten, orduan erabaki dute eraikitzea Iruregi mahastien defendatzeko sindikatu bat. Orduan 1955 goiti gure sindikatua plantan ezarria izan da. Eta gure historiaren lehen urratsa edo urratsa importanteana da sotoaren eraikitza, 1952an. Azkenean, ukan dugu 1970an, AOC jaiten den bezala, eta hori da zinez kalitatezko marka bat gure sormarkarentzat, 1940 arte, eta izan da lehen mahastizain independentea. Eta hor, 25an baditugu 22 mahastizain independente eta baita ere gure sotoa. Hala. Sindikataren funtzioa zer da? Konprenitzen dudanez, bai sotoa, bai kooperatiba eta bai independenteen interesak defendatzen dituzue beraz? Hori da guk zinez da sormarkaren defentsa egiten dugu, gai guzietan izaiten ahal da juridiko dosieretan, izaiten ahal da teknikoki ere, zenta egiten ditugu hainitz formakuntzak, mahastiz guziekin sormarkaren komunikazioa egiten dugu, adibidez, Facebook edo Instagram horako web taldean gira, baita ere antolatzen ditugu saloi tipi batzuk. Ba, bai. Mila esker beraz. Mila esker zieri. Zurekin nago, Simun, kudeatzen baituzu lur eremu hori, zaharrenetako bat da, beraz, Minaberri. Eta biorat pasatu zirazu. Ni arribatu nintzen hemen 2012an, eta hastapenean langile xume eta hemen zaharrak ziren lanean, adin batekoak, 50 urte pasa zituzen gehienek, eta haiekin ikasi dut, lehen pausoak haiekin egin ditut, eta gero Blerekin, hemengo Ziban Biorekin, formatu nintzen. Ba, talde formakuntzak baziren, beraz hemengo beste mahastizainekin, eta emeki pausoak biologikora buruz egin genituen, lortzeko 2017an xuriak biologikora eta 2019an beltzak biologikora pastu genituen. Eta zergaitik hautu hori? Gure lurraren babestearen irudi hori banuen, utopista izaiten dena, baina hala ere horrek dat emeina eman biologikora buruz joaitea, eta, bon, eta bistan da buruan ditugu hainbat eritasun ditugula gure inguruan, beti eta gehiago minbizi, behar ba ez dela hau, behar ba hau dela, baina borroka bat da, urte guziz, akigarri dena, azken urtetan oraindik gehiago. Beraz, hautu hori egin nuen, baina nik nire filosofian hola nuen nahi ari izan eta hola nahi dut segitu. Nire ustez ekologikoa uzten baldin badut, uzten dut mahastia. Ados. Ximun, urrundik datorkizu, ezta? Maitasun hori lurrarena eta zera, mahastiarena, ezta? Urrundik baita ez, bai, da hirugarren belaunaldia da familian hala ere. Aitatxi komertxanta zen, baina berak zuen pixka bat, ez dakit, lotura lurrari, nire ustez, ez zuen komertxanta izan behar. Beti ideiez betea zen eta borondatez betea, beste zortzirekin partitu ziren etxez etxe, bai, eta sortu zuten, Mina Berri, sortu zuten hiru familik elgarrekin, gurea Zala familia eta Urtiak familia edo Zabaltzagarrai. Aita egon da zuzendari sotoan eta presidenta, baita presidenta ere Sormarkan, beraz, bai izenaren pisua hor da. <laughs> Eta orai ez dira gehiago hor, zerbaiten erraiteko edo ikusteko, baina izenen, bai, itzalak hor ditut, itzalak eta haien indarrak ere. Mattin, lanean zirezte, mila esker, denbora guri eskainirik. Jakin nahi nuke eta ze fasean, ari zirezten mahats bilduta dago, baina oai beste fase importante bat ere ari zirezte egiten. Bai, azken fasean sartzen ari gira. Hor, deskupelatzea deituko dugu fase hori. Mahatsa egon da 3 astez, bere juxean, saporeak eta banatzen, eta gaur ateratzen dugu mahatsa bere juxetik eta tinkatuko dugu. Hori da deskupelatzea. Azken mahatsak sartu dira joan den igandean, baina lehenak duela 3 aste sartu ziren, erran nahi baitu fermentazio alkoholikoa bukatua dutela. Beraz, lehenik juxa kendu dugu bere kupelatik, eta gero barnean geratzen den mahatsa rekuperatzen dugu, kupela horietan, eta goiti eramaiten ditugu prentsa betetzeko. Orain hori berriz tinkatuko dugu eta juxa aterako da. Jux hortan izaiten da berriz sukrea, fermentatu beharko dena alkohola bilakarazteko. Eta jux horiek, batez ere lehen juxak biziki interesgarriak dira, izigarri aberatsak direlako, taninoak ere badituzte azkar, eta horrek laguntzen ahal du, arno arin bat indartzen edo aparte ere eramaiten ahal dugu geroan, gauza berezi bat egiteko. Eta orduan gaur hemen zaitugu lanian, baina, baita ere, zera, lurra, eremua, lantzen duzu, baduzu zure mahasti eremu propio beraz. Bai, baititu nire 4 hektarak, hor Soameakan, Baigorri, Lesparze aldean. Nik ukan dutan xantza da hemen kooperatzaile egon den, Daniel Iturburuaren segida hartzea. Erretretarat arribatzen zelako ni merkatura arribatu nahi zenean. Eta hola bere segida hartu dut eta momentuko biziki ontsa pasten da. Ba, mila esker eta bide on, beraz. Mila esker zuri. Oparoa izan dadela, benetan. Mila esker hainitz. Segitzen dugu gure ibilbidea, orain Sotoan, zurekin Olivier baitzira kooperatibaren burua. Orduan jakin nahi nuke kooperatibak ze ekartzen dien beraz eta mahastizaineri. Ah, ben la cave, elle apporte, je pense, de la sérénité, elle apporte une force, cette force du collectif face aux aléas du climat. Hein, on vit des années parfois un peu compliquées, etc. Et d'être unis, de pouvoir échanger entre nous, voilà, pour moi, c'est une vraie puissance. Et puis, c'est un moteur moral, un moteur moral qui nous permet de se lever tous les jours et d'aller dans les vignes, même quand parfois on les trouve un peu tristes, etc. De se dire, ben ouais, on va y arriver, les copains font ça, les copains font ça, de décrocher son téléphone pour appeler un autre copain coopérateur. Et je trouve que c'est quelque chose qui nous porte énormément. Prezeski, aitzina zoazte, zeren eta partaideak partzuer badira, eta baita ere langileak, orduan, organizazio handi bat da ere bai. Nos 28 adhérents, hein, de la CAVCOP aujourd'hui en AOC et une vingtaine en vin de table, parce qu'il ne faut pas les oublier, sont quand même des adhérents et des coopérateurs, plus les 13 salariés temps plein sur la cave. Donc c'est vrai que c'est une grosse boutique, c'est une grosse machine qui parfois est lente un peu dans sa prise de décision, parce que tout le travail en commission pour tous les sujets, que ce soit une étiquette, que ce soit une cuvée, que ce soit un choix commercial, etc. On se réunit et c'est là encore une fois, cette force du collectif qui nous amène, qui vient agrémenter un petit peu toutes les réflexions. avant que le conseil d'administration puisse statuer sur un choix ou un autre. Il y a un gros travail qui est fait avant. Badituzue hor ikusi ditut eta produktu berriak. Les goûts des consommateurs changent, donc c'est vrai que nous, à la cave aussi, on a fait le pari parfois de lancer des nouvelles cuvées. C'est aussi ce qui est motivant, je pense, pour l'équipe, notamment l'équipe du chai, etc., de se dire, ah ben tiens, on va pas rester dans un schéma standard et reproduire les grands noms connus de la cave, mais s'essayer à autre chose. Alors parfois, c'est juste une petite micro-vinification, on va essayer de la grappe entière, on va essayer des petites choses un peu différentes. Olivier Sotoaren burua izanikan ere, mahastizaina zaitugu, paregabea deitu eremua, familiatik jaso zenuen. Je suis la 5e génération de vignerons dans la famille. Aitachi était parmi les membres fondateurs, parmi, moi je les appelle les visionnaires, hein, parce que sans eux on ne serait pas là. Mon grand-père en faisait partie et a mené ce projet en 1952 de créer la cave et de pouvoir aujourd'hui exploiter ces terres et reprendre un peu le flambeau quelque part. C'est une vraie richesse, une vraie fierté. Eta zuk egin duzun hautua izan da biorena, zergatik hori? Ah, alors le bio, c'est mon papa, hein, qui avait essayé le bio en 98 avec un échec cuisant. Un échec cuisant parce que pas accompagné techniquement, etc. Et il a voulu retenter l'expérience en 2008, cette fois-ci en ayant un appui technique plus fort. Donc ça a beaucoup mieux marché. Et moi, j'ai eu la chance donc de reprendre son exploitation en 2011, l'année de la certification bio, au bout des 3 ans de conversion. Et je ne sais pas faire autrement qu'en bio. Aujourd'hui, la cave, c'est un peu plus de 50% des surfaces qui sont en bio. On travaille là-dessus énormément. Famili, beste historia polita aipatuko dugu orain Arretxea deitu eremuan, Just Peiruz sendiarekin. Michel, beraz, aspaldi du, Therese emaztearekin hemen ari zaretela, arnoa egiten, mahastiak lantzen, baita ere, segida hartu zenuen aitamena, familiarena. Bai, hori da, beste proiektu bat izan zen, herrirat itzultzea, herrian bizitzea eta lanian egitea, proiektu berri bat, mahasti eta arnotzia bururaino, eta hori eraikiz dena. Eta hemen beraz, erran dautatzu badela klima berezi bat, ez da? Bai, ez Garazi Baigorriko balea hontan bada klima berezi bat, beroxago den balea hontan, euri gutio, eta mahastiak hori du maite, eta ere lurra aldetik, lur desberdinak badira, kasik 40 bat lur desberdin, estudiatu ditugu, eta hori da arnoaren ama, eta beraz ondorioz mahastia eta arno onaren egiteko esperantzaikin. Eta baita ere, zuen ardo batzuei izen haiek eman dituzue. Bai, hori da, baitugu gure etxaldean hiru lur mota diferenta, harri-gorria, hemen bada hainitz Sohmarkan, gero badugu burdin harria, volkanikoa dena, lur bat, eta xist horia. Eta lehen baginin hego xuri bat, hiru lur mota horiekin, eta 2009an aita-amek nahi zuten, hala, baztertu eta egin, voilà, xuri bat, lur mota bakotxekin. Egiten dugu xuri bat hiru lur motak bertan ezarriz eta beste hiruak, hala, bakotxa bere lur motarekin. Gero bada lur mota, gero, badira izkioeta txipia eta izkioeta handia, ez da portzentaia berdina bakotxetan. Eta azken galderatxo bat, aise izan da ere bai, anaiarekin, lekukoa hartzea, maitasun bat pasatu dizute. Beti ni, laborantza mundua maite dut hainitz. Giniz berriz etxaldera 2015ean, lehenik nik egin ditut, voilà, ikasketak hortan eta joan niz beste nonbait, ikasteko ere, importanta da beste zerbait ikustia eta poliki-poliki naturalki egin da, aita eta amak hor izanez beti, hor dira beti, me, importanta da. Zinez, plazer handi bat da, ez da errex ere, behar da, harremana, laneko harremanak ere denborarekin, hala, behar da kruzatu, behar da utzi lekia, eta, orain, ba edo 5-6 urte, arrunt orain bere gain dira gauzak, dele guztiak haiek dituzte hartzen, eta gu orain, hala, guai, eta lasai gira beste zerbaitetako, beste proiektu batzuenako ere, eta laguntzeko behar baldin bada ere, nola ez. Mahastietatik, salto tipi bat egin dugu, etxalderat, erran nezake, gure solasa segitzeko bi anaiek segida hartu duzue, lekukoa hartu, nolatan, pasione bat izan da ere bai? Hortan bizi izan gira, hola, txipidanik, eta ez da, enetako ez da bakarrik lan bat, da bizi modu bat, eta mundu bat da pixkat, eta egia pasioa fite bilakatzen dela, eta bikain bi anaiak elgarrekin izaitia. Therese, badut uste plazer handi bat dela, ohore bat ere, nolabait. Hola, zuek hasi lanak halako segida ederra izan dezan. C'est vrai que quand on a démarré avec Michel, on n'était que tous les deux, donc nos enfants, ils n'avaient pas le choix, ils venaient avec nous à la vigne, après ils venaient avec nous au chai quand on faisait le vin, et cetera. Et qu'ils aient voulu prendre la suite, comme on dit, et heureusement, ils ne l'ont pas fait par obligation, mais je crois que c'est parce qu'ils aiment le métier et ils aiment le vin. Et donc c'est vrai qu'à table, on parlait souvent travail. Et je me rappelle que souvent, ils prenaient leur verre comme ça, avec de l'eau dedans pour nous imiter. Et puis on est très heureux, effectivement, qu'ils reprennent ça. Eta zu haur, Arno honen eta eskualdekoa zirazu, Elsasekoa, orduan, ezkontza ederra izan da ere bai. Oui. C'est vrai que je viens d'une région viticole, l'Alsace, que j'ai appris à déguster, en Alsace, que je faisais aussi les vendanges, en Alsace. Et puis, c'est l'amour qui m'a fait venir ici, et donc, avec, une possibilité de planter, en 89 nos premières vignes, n'est-ce pas? Et le premier vin, c'est 1993, voilà. En travaillant dès le début en agriculture biologique pour, trois notions de respect, le respect de la terre, le respect d'une plante et le respect du client et de nous-mêmes, les gens qui travaillons, dans la vigne. Voilà. Baina bada ere besterik, baduzue prozes berezi bat, ardoa egiteko eta dolia deitzen dena. Zer dugu? Dolia da lur ontzi bat da, beraz batugu ontzi diferentak, kupelak, zimentakoak edo inox. Eta baginin, emeia, lur ontzi batean, entsatzea, baina lokalki zerbait eraikitzea. Eta beraz, da Goikoetxea familiarekin, Ortzaizekoa. Eta da hemengo buztinarekin lur ontzi bat, egitea eta hortan arnotzea. Eta beraz duela 2014a, ari gira, hola, arnotzen, beltza barnean. Eta entsatzen gira urtero arno bat ateratzen lur ontzi hontatik. Beraz, egiten dugu deia mahastian selekzio bat, hori dira golko ederrenak lekuka, Bakotxak badu dolia bat, hor egiten dugu irakitzen dugu edo fermentazioa. Eta gero uzten dugu kasik 6 edo 8 hilabetez barnean. Eta ano horrek pixkat fiteago abian da kupela edo dupa konparatuz. Beraz, egiten du arno mota diferenta bat, pixkat idekiagoa, taninoak ere landuak dira pixkat gehiago, eta samina pixkat guti horrekin ere. Elorri, Arradoi zolan gaude, hau ere sormarka dugu beraz. Bai, eta hastapenetik Izpura Arradoi masera hori sartu da barne, bai, eta izan da aspalditik hemen mahastia. Bai. Ikusten dira tiatiola batzu ere ageri dira hor lehenago mahastiak izigarri, enfin, etxaldean gainekaldean ziren, aski hurbil, eta hor igan dira, hala, 400 metra artio, eta nik berriz hartu dut hemen eraiki duzutena, hala, mahastiak landatuik, dela 40 urte, bai. Eta ene aitatamek saltzen zuten mahatsa kooperatiban. Eta ni beti uda guziz ene ahizpekin hemen ginen lan egiteko mahastitan. Eta deia 10, 11 urtetan deia ukan dut gogotasuna, enfin, maite ukan dut, hala, ano jastatzea eta ikustea, enfin, mahatsetik ze emaiten ahal ginuen, hala, ano bezala. Eta hala, pixkanaka estudiak egin ditut horren gain, joan ikastaldi batzuen egiteat ere Frantzia guztian, enfin, pixkat Alsazian, pixkat Bordalen, hala, Loire. Gu ateatu gira kooperatibatik, deliberatu dugu joaitea bukatu artio, anoa egin artio. Ez dugu lantzen, en fait, hainitz gure mahatsa gero sotoan, uzten dugu, eakitzen, goxo-goxoan, jastatzen dugu hainitz, eta hor deliberu bat emanen dugu, hala, noiz nahi dugun, noiz arrestatuko dugun. Eta hori jastaketak du zinez erranen, baina, pff, bakarrik egiten dira. Hala. Gu zaintzen dugu hala pixka temperaturak, segitzen dugu hala sukrea untsa jausten baldin bada, me ez gehiago. Ados. Berriz Bordasuria deitu eremu hartan zaitugu ere lanean. Bertze Frantziako eta mahasti eremuko eskualde batetik zatoz, baina badut uste azkenean zuen bi kulturak nahasten direla, zerbait ekartzen duzula, zerbait ikasten berdin. Donc nous, dans le Rhône Nord, on fait de la Syrah. On a une petite parcelle dans le Rhône Nord. Et du coup, alors par contre, le climat est quand même assez différent par rapport à ici. C'est quand même un climat assez sec. La vigne quand même souffre souvent du stress hydrique, alors qu'ici on a l'océan quand même qui est pas très loin, où c'est quand même plus humide et la vigne souffre moins, quoi. Les vendanges, c'est un peu plus tôt dans le Rhône Nord. Et ensuite, les techniques en cave, point de vue travail sur la cuve, il y a des similitudes quand même. Point de vue pigeage, remontage. C'est quand même, oui, deux façons différentes de travailler, surtout par rapport à ce climat, où dans le Rhône, au mois de juillet, l'herbe et la vigne poussent quand même bien moins, alors qu'ici, au mois de septembre, on est encore en train de couper de l'herbe par rapport au climat, quoi. Ikusten denean, mahastizainak zeintzuk diren eta gazteak badira noski, emazte batzu, zera. Ikusten ditugu hainitz bikote, plantatzen hemen, Irulegiko sormarkan, eta emaztea hor da. Gero ikusten dugu ere emazteak, enfin, ene ingurukoak beden, izigarri untsa jastatzen dutela. Ukan duzi ere Terez Rusperruz, eta egia erran, bera izigarri untsa jastatzen diela anoa, eta hori izigarri importanta da gure lanean. Eta ikusten dira beste batzu ere, Miren Laxague, Diano Safrin, hara, dira, hara, bere lekia hartzen dute eta beharrezkoak dira horako emazteak <laughs> ikustea. Xarmanki, beraz, Elorri bide on desiratzen dautzut eta dautsiet ere, eta nolaz ez, zea, Irulegi zaindari guzier. Adiskideak horrela amaitzen da, gaurko behintzat gure emankizuna, eskertzen zaituztet denak, zeintzuek parte hartu duten gure egunko saioan, laster bat eginen dugulakoan nago noski, han artean untsa bizi, izan ongi adio.